guztiei, gaur Eusko Ikaskuntzaren mai inguruan hizkuntza gutxituak dugu gaia, non eta hemen, Radio Vitoria. Hizkuntza gutxituen inguruan murgiltzeko bi gonbidatu ditugu. Batetik, hemen Itziar Idiazabal. Itziar, Euskal Herriko Unibertsitateko katedraduna Euskal Filologian dugu. Itziar, Gabon. Gabon. Itziar, bueno, hementxe bertan egiten duzu lan. Irratitik oso gertu. Bai, oso gertu. Ez nintzen hemen inoiz egon, baina bai, albotik pasan aiz askotan. Unibertsitatean. Bai. Ondo da. Eta bestaldean, telefonen bestaldean, Andoni Barriña dugu. Andoni, Salamanca Unibertsitateko Filologia Fakultatean irakaslea dugu. Andoni, Gabon. Gabon zui ere. Gaur ez zaude Salamancan? Ez, gaur Euskal Herrian. Euskal Herrian zaude. Baina, Salamancan, zara irakasle? Bai, Euskal irakaslea bai. Eta zela taldiz, joan behar duzu Salamancaraz hastian? Bueno, joan behin, baina han 3 egun egiten dituz aztela. Eta bertan ematen dituzu klaseak orduan? Bai, ematen dituz bertan euskera eta euskal literatura eskolak. Eta ze ikaslek ikasten dute Euskara Salamanca Unibertsitatean? Bueno, euskara oinarriak edo azapenak ikasten dituzten ireki, eta batez ere dira 175 inguru, bai ikasle erdaldunak, Euskal Herritik kanpokoak, eta gero, 125 horrela euskaldunak egiten dira. Euskaldunak, Euskal Herrikoak izan nahi dut, batzuk euskaldunak eta beste batzuk erdaldunak, baina Euskal Herrikoak. Itziar, biek lan egin duzu elkarrekin, bai Andoni, bai zeu, proiektu batean? Zer proiektua da? Bai, proiektua da munduko hizkuntzen egoerari buruzko UNESCO-ren txostena. Eta hau UNESCO zuzendari nagusia Federico Mayor Zaragoza zela, 1986an, pentsa ja zenbat urte den, proposatu zuen, noizbait UNESCOk gauza hobetaz ere arduratu behar zuela, alegia UNESCok bere gainatzen ditu beste zenbait arlo, kultura eta hizkuntza mundukoak, UNESCoren izena jasotzen duten eraikuntzak eta bestelako balio kulturala duten gauzak UNESCoren bermea balin badute, horrek halako garrantzia hartzen du, ez? Eta orduan, Federico Mayor Zaragoza zuzendari nagusi zela, proposatu zuen hizkuntzen inguruan ere UNESCok zerbait esan behar zuela. Munduan kultur mailan altxorrei baldin badago hizkuntzak dira, eta munduko hizkuntzen egoera nolakoa zen, eta hori babesteko eta hori indartzeko zerbait egin behar zuela UNESCok. Eta hemen Euskal Herrian UNESCO etxeak konbidatuta eta berak antolatutako jardunaldi batzuetan proposatu zuen zergatik ezen mundu mailako hizkuntzen egoera aztertzeko ikerketa bat bideratzen. Pixka bat UNESCok halako nahi bat agertzen zuen. Eta Bilbon dagoen UNESCO etxeak, Euskal Herrian UNESCO daukan ez da ordezkapena, UNESCO ordezkapen estatu mailakoa ditu, estatu ordezkaria ditu, baina baditu baita ere gobernuz kanpoko erakunde bezala funtzionatzen duten hainbat erakunde, eta Euskal Herrian UNESCO etxeak darama lan hori arlo askotan. Orduan, berak proposamena egin zuen, eta Eusko Jaurlaritzak bere gain hartu zuen ikerketa proiektu erraldoi eta importante horri aurre egitea. Eta dirua jartzea hori egin alizateko, eta orduan UNESCO etxeak deitu gintuzten gu, eta gurekin beste hainbat jende hor lan egiteko. Eta ordutik, orain dela urte pare bat arte, lan hori bukatu zen arte, lan hortan ere ibili gara beste gauza batzuekin batera. Andoni, baina zer da hizkuntze gutxitu bat? Zer ulertu behar dugu hizkuntze gutxitutzat? Bueno, hor ere erizi asko izan ditzakegu eta batzutan kontrajarriak, baina printzipioz izan dezakegu hizkuntza gutxitua dela, bere lurraldean, hizkuntza hori egiten den lurraldean, estatus ofizialik ez duen hizkuntza hau da, onarpen ofizialik ez duen hizkuntza, estatuko hizkuntza ofizial ez dena,
batetik eta bestetik lurralde horretan biziren populazioa osoak hitz egiten ez duen hizkuntza denean. Galegoa eta katalana? Bueno, kontutan izan behar duzu, galego eta katalana zirela estatuko hizkuntzak, badira koofizialak gaztelaniarekin, baina ez dira estatuko hizkuntzak, ezta? Eta bigarren baldintza ere betetzen dute, bertan biziren populazio guztiak ez daki. Ehuneko handi batek jakingo du, bai katalana bai galegoa, bueno, katalanaren kasuan ehuneko handi batek Katalunian, ez ordea Valentziako komunitatean. Baina ez dira hizkuntza ofizialak zentzu horretan, hizkuntza ofizial bakarrak estatuko hizkuntza ofizialak. Horretaz gainera definizio nagusia hori da, hau da izaera ofiziala zein den, eta horretaz aparte hizkuntza gutxituak direla esaten da, horrekin lotuta dauden erabilerantan ikusten direlako gutxitasunak edo ezintasunak. Alegia hizkuntza gutxitua dira, beste hizkuntzak erabiltzen ez diren beste hizkuntzak erabiltzen diren arlo guztietan erabiltzen ez direnak. Betez ere definizio funtzional bat emango genuke hor, nolabait funtzio guztietara heltzen ez direnak edo ez behintzat hizkuntza nagusiak heltzen diren moduan. Ofizialtasun ez horrek ekartzen ditu beste ondorio horiek, eta ondorio nagusi bada hori ez izatea hizkuntza normala edo normalizatua. Hizkuntza gutxitua eta ez normalizatua ere lotuta dauden kontzeptua dira. Beraz, Peninsula? Txiki bat, ez diogu bakarri begiratu behar azkeneko urtetako historiari edo realitateari, historiari ere begiratu behar zaio. Eta egia da, hizkuntza gutxitu asko behar bada, gaur egun lortu du nolabaiteko estatusa, baina ordea historikoki hori azkeneko urteetan baina ez da gertatu, eta mendeetan guztiz baztertuta egon da hainbat, gizarteko hainbat esparroetatik, ez da? Eta katalanari ere neurri handi batetan hori gertatzen zaio. Beraz, Peninsula zenbat hizkuntz gutxitu ditugu? 3. Euskara, katalana eta galegoa, edo Asturiaseko hori orain ez gogoratzen izenaz ere sartzen da, edo? Bablea hori da. Bablea ere bai, jakina hori ere hizkuntza gutxitua da, eta horrekin batera... Beraz ez dira 3, gehiago daude. Zenbat? Kopuruak ez da, biltzikitzea, behar bada Valentziakoak esan dute eurena ez dela katalana, baizi Valentziarra, beraz, hor dira izango genituzke bi. Aranean, dirigeotan egiten den hizkuntza hori ere beste hizkuntza bada, beraz, baditugu alderdi horretatik gutxien ez diru. Gero Leon eta Asturias inguru hortan ere badaude oraindik hiztun batzuek edo hiztun batzuek badaudela frogatu da, beraz, beste bat, asturiano beste bat, galegoa beste bat, euskara beste bat, ez dakizen baditu jazen, 6-7, kontaketak ez dira beti arrazaz izaten, badakizu, zenbat hizkuntza dauden eta zenbat hizkuntza gutxitu dauden, galdera berbera da, eta galdera horri erantzutea, gauza konflikatu da, ez dakit, tandonik ere badauka, pantzarrezen nahi dutzen zait. Nik esango nuke guzti zador nago santezunarekin, eta gutxienez 6 badirela esango nuke nik, baina gutxienez esan behar da beti, gero esango dudan gauzatu bat ezik, ezta? Baina, kontua da, estatus legala, nolabait, estatus ofizialtasuna edo ofizialtasuna dutenen artean, parkatu. Katar hori, Bai. Gogorra, Salamankan hartutakoa. Ez, euskalduna da. Gutxienez, badaudela jente guztiek uste duenaren kontra 4 hizkuntzak ofiziala direnak. Eta 4 hizkuntza horiek, katalana da baltetik, eta nik behintzat Valentziakoa eta Irletakoa sartzen dut batera, bestetik dala Galiziera, eta euskera 3. eta 4. da aranera edo aranekoa, ezta? Eta zergatik ez bablea bidez? Zergatik ez den hizkuntzako ofiziala, hori, estatutua, Asturiaseko estatutua onartu zenean,
ez zitzaiolako emon estatus hori. Beraz, Pirinetako Aranera sartuta dago. Bai, Kataluniako estatuto esaten du Aranerak ofiziala dala Aranean. Aranera izetez da Oksitanieraren aldaera bat. Arana Pirineoi begiratuta geografikoki iparraldean dago. Eta eskualde horretan iparraldean hitz egiten den hizkuntza Oksitaniera da. Eta horreiti da Oksitanieraren aldaera bat. Eta gero aparte itxerak esan duen moduan, Asturiera daukagu, eta Aragoiera, eta horiek ez daude ofizial moduan onartuta ez Asturiaseko ez Aragoiko estatutuetan. Baina, entzuten dudanez, hizkuntza gutxiten artean itxiar oso realitate ezberdina daude. Ez da realitatea bera euskararena ala bablearena. Noski ez oso egoera ezberdina daude, hizkuntza bakoitzak bere egoera du, hizkuntza handien artean ere oso egoera ezberdina dauden bezala gutxituen artean ere bai, eta hor nabardura gai beste egin ditezke, oso egoera ezberdina daude. Hiztun kopuruaren aldetik, ofizialtasunaren aldetik, hiztunek, eurek, bere hizkuntzarekiko duten jarrera eta zintzotasunaren aldetik, hiztunek elebakar elebidun, eleanitz edo ze hizkuntza ezagutza eta ze hizkuntza erabilera dutenaren aldetik, Zergakit, hainbat aldagaien arabera hizkuntzen egoera aldatzen da, batetik bestera izugarri. Penintsulan bost pasei zazpi baditugu, zenbat daude munduan, UNESCOk egin dituen ikerketen arabera? Hombre, guk gure ikerketan 5.000 eta 6.000 arteko kopurua ematen dugu. Hor, badaude ikerlari edo erakunde batzuk, hori baino gehiago ere badaudela esaten dutenak, batzuk erabiltzen dira, zenbat erabiltzen dira, Grimes eta ikertaldekoak, zenbat zan, 6.000 ingurua, Bai, 6.000 eta 6.000. Badirudi realistagoa dela 5.000 inguruara mugatzea. Eta badakigun baita ere, hizkuntzak desagertzen ari direla, kopuru hori gutxitzen doa. 5.000 baino askoz gehiago dagoela esateak ez du naten oso realista denik, baina esaten dizut, hizkuntzalari edo erakunde bakoitzak bere irizpideak erabiltzen ditu zer den hizkuntza eta zer aldaera erabakitzeko orduan. Hori da hor dagoen eztabaida nagusia. Zeri eta zergatik eta zeren arabera mugatzen da hizkuntza bat eta beste baten arteko ezberdintasuna, ez? Andoni, horietatik zenbat egongo lirateke galtzea? Nik lehenago espazaizu arduen itiarre jarraitu duen aritik jarraitu nahiko nuke. Eta kontua da, askotan hizkuntzalariok ezin diogula galdera horri erantzun zenbat hizkuntza hitz egiten diren munduan. Beste gauzatzen artean, itxuarrak izan duen moduen, hizkuntza eta aldaera zer diren, danok definizio horretan bat ez niartelako etorriko. Eta bila, adibideki jarriko dizkizut. Bata, niri orain 30 urte, ni gaztean nintzenean, gaztea esan nahi dut, 17 urte nituenean, galdetu edo izan badidate, zenbat hizkuntza hitz egiten diren Espainian, edo Peninsula Iberikoan esan da, horietako bat esango nuke zela gallego-portugesa, azai harretan zaten moduan, eta nonbait, mundu gehienak onartzen zuen gallego-portuges hizkuntza bakarra zela. Pasatu dira 25-30 urte, eta orain ikusten mundu guztiok, danok onartzen dugula, portuges hizkuntza badela eta galiziera beste badela. Eta zergatik, neurri handi batetan, galizieraren hiztunek hori onartu dutelako. Erabaki bat hartu zuten, eta erabaki horren arabera, zuten ez dugun nahi izatea portugesaren moduko estandarra, ez dugun nahi izan portugesaren aldaera bat, hizkuntza propioa eta ezberdina nahi dugu. Eta hori zuten. Bigarren adibide izango litzateke adibidez, gertatzen ari dena Valentziarekin, ezta? Valentziako katalan hiztuna nolabait esatearren, batzuk esaten dute euren hizkuntza katalana dela, eta beste batzuk esaten dute ez Valentziana dela. Eta ezberdina dira? Ezberdina dira hizkuntza guztiak. Eta aldaera guztiak ere ezberdina dira, Gipuzkera eta Bizkaiera ere ezberdina dira.
Baina, esan daiteke, adibidea, antzekoa dala, Gipuzkera, Bizkaiera, Valentzia era, Katalana... Zer antzerakoa izatea, eta zer desberdina izatea. Claro, aldaera bat izatea la ez. Zer da, esatetako demagun erizpide bat jartzen dugula, elkarrekin ulertzea. Demagun, elkarrekin ulertzen badiote, hizkuntza bera da, elkarri badiote ulertze, hizkuntza ezberdina direla. Baina hau da nire urreko galde izango litzateke. Eta zuk Galizierako telebista entzuten duzunean, ez duzu ulertzen ala. Eta katalanez hitz egiten dutenean eguneko 70 ez duzu ulertzen edo gehiago, eta italieraz hitz egiten dutenean zenbat ulertzen duzu. Naiz eta katalana eta italiera jakin, no? Beraz, zenbakiekin eta definizioekin edal gaitezke, aurrera egingo dugu. Urrengo planteamendua andon izan, horietatik, 5.000, 6.000 horietatik, badakit erantzuna zaila izan daitekeela, baina nik behintzat zailatzen naiz. Zenbat daude galtzear? Galtzear? Bueno, galtzeko arriskuan nire ustez, nik esango nuke 180 inguru dagoela gaur egun zoitzat. Euskara barne? Neurri batean, bai. Gertatzen dena, galtze arrisku mailak ere ezberdinak direla. Lehenzuk esan duzun moduan. Zotaterako, Aragoiera, 7.000 hiztunekin, inolako babes ofizialidade, inolako estatus ofizial barik, eskoletan erakusten ez dena, pratikoki irratietan, bazterreko erabilera baina ez duena, oso egoera larrian dago. Gordetzen da, adibidez, kasu horretan, Aragonekua, gordetzen da hizkuntza etxeetan? Bai, aran batzuetan artean, eta? Zenitartekoen artean, eta? Bai, aran batzuetan, bai. Exo aranean apur bat, baina asko zere gehiago gordetzen da, zatarako Benazke eta Benazkeren egoaldean, ez da. Baina 7.000 inguru iztun eiditu Aragoierak. Eta, claro, konparatzen baldin baduzu, Aragoieraren etorkizuna, eta euskaran ikusten diogun etorkizunarekin, edo katalanari ikusten diogun etorkizunarekin, guztiz errealitatez berdina dira. Beraz, arrisku mailak, desagertzeko arrisku maila horiek ez berdina dira. Eta orduan, ez dakit nola bai, baina esango dut, behar bada, desagertzeko arrisku maila horietan, euskera ez dagoa intzarto, ez da itxarrenetariko, egoera txarrenetarikoan dagoenetako. Agian, bai, Euskal Herriko hainbat lekutan, hainbat aldetan. Argi dago, euskarak hiru esparru instituzional, edo nola esan ezberdin dituela. Hiru administrazio dituela, eta zaterako iparraldean, oso egoera latzean benetan, oso egoera latzean dagoela, ezta? Orain dela 30 urte baino txarragoa. Eta benetan oso desagertzeko zorian iparraldean. Guztiz minorizatzeko egoeran, guztiz minoritariizateko egoeran. Interesgarria da, aipatzea ikerlari batzuek, Kraus eta jende honek, hizkuntzen arriskuak nolabait sailkatu edo aztertzeko erabiltzen dituzten irizpideak gogoratzea. Gauza bada hiztun kopurua, beste gauza bada hiztun horien adina, eta gauza bera aurrak hizkuntza bat hitz egitea edo adin batetik gorako jendeak hizkuntza hitz egitea, eta horrelako beste irizpide batzuen arabera lako sailkapen bat eskaintzen du berak, eta orduan badaude hor batzuk erabat galduak edo hilak liratekenak, beste batzuk hiltzear edo leudekenak, hiztun oso gutxi eta oso zarra besterik ez dituztenak, beste batzuk non aiton amonen artean ez den haiek euren semeekin egiten duten, baina seme horiek euren gurasoekin ez, eta ja hirugarren generazioan egiten ez dutenak, beste batzuetan aurrak oraindik aurkitzen dira hizkuntza hori jaso dutenak, baina aurren artean ere kopura gutxitu zua, eta beraz, arriskuak pixka bat transmisio egoeraren arabera sailkatzen ditu berak
izear edo arriskoa dauden hizkuntzen egoerak. Ustez, iparraldeko arazoa gakoa zen izan daiteke, kopurua, adina? Bueno, nik uste dut oraindik badaudela haur batzuk etxean euskara jasotzen dutenak, baina hori asko gutxitu da azken urteetan. Bai, eta familia askotan utzi egin zaio, Aiton Amonek euren seme alabekin egin zuten, baina seme alaba horiek euren aurrekin, hirugarren generaziokoekin, erabat utzi dute. Badaude, familia batzuk egiten dutena, baina oso gutxi dira, orduan kopurua asko berrezu da. Ez da oraindik erabat desagertu aurren artean euskararen transmisioa, aurrenganako euskararen transmisioa, baina hori dago oso egoera kritikoa. Bueno, mira, nik adibide bat igual jarriko nuke, eta pur bat Euskal Herritik irten da, baina nahiko gertu. Eta Frantzia oso estatu zentralista eta jakobinoa dela esaten da, eta hizkuntzen eskubideak onartzerakoan Europako atzerako hienetakoa, ezta. Eta Frantzian dago hizkuntza bat, bretoiera, oso egoera larrian dagoena, eta nolabait, iparraldeko euskararen antzeko egoera jasaten duela zango nuke nik, ezta. Bretoiak, 19. mendean amaieran, 1.400.000 ziren iztunak, bretoieraren iztunak. Eta beraz, kopuru hori 1.100.000 izatea, oso kopuru handia da hizkuntza kontuetan, ezta. Bueno, gaur egun, handik egun urtetara, bretoiera iztunak, 4.000 estatu dute bazi direla eta estatu 250.000, ezta. Oraindik ere, 4.000 direla esatea, konparatzen badugu, Aragoiko dena ipatu dituen 7.000 hiztunekin, hiztun kopuru handia da. Baina bilatzen badugu nola dagoen banantuta, gizartean, harinaren arabera, 4.000 kopuru hori, 4.000 hiztunen kopuru hori, ikusiko genuke, 64 urtetik aurrerakoak, erdiak dakitela bretoiera, 60 urtetik gorakoak, 62 bitartekoan, claro, bitartera arte, 142, eta bajatu eta horrela, ikusiko genuke, 15-20 urte bitarteko gazteen 0,6ak baino esakiela bretoiera. Beraz, honetzen esan nahi du, noski nagusiak bizitzaren legeari jarraituz, desagertzen direnean, eta oraingo gazteak heldu egiten direnean, orain populazioaren 20ak baldin badaki bretoiera laster, populazioaren 1 ere ez duela jakingo bretoiera. Eta uste duzu iparraldean hori ere gertatuko dela, denboraren poderioz? Bueno, tendentziak ez da dira aldatzen, argi dago Frantziako estatuak, momentu enten praktikan betetzen ari den hizkuntza politika, hori dela, hori gertatu da. Eta Frantzian hizkuntza ofizial bakarra dugula goratu behar dugu, eta beraz bada aldatzen, Frantzian hizkuntza bakarra izango dugu urte batzuetan, ez da? Bueno, ez dakit hori horrela gertatuko den ala ez, ni pentsatzen dut, badaudela bretoiera gordeko dutenak, badaudela euskara gordeko dutenak, eta beste hizkuntzak ere gordeko dituztenak, ez da? Baina behar da oso gutxi izango direla. Hizkuntza horrek oso aukera gutxi izango du, denerako hizkuntza funtzional bat, eta esparru gutxitan erabiliko dena bere lurraldean izateko. Eta berak nahi gainean ditugula Nafarroa eta euskara. Aldatu da azkenengo urteotan, ezan nahi dut, 3-4 urteotan aldaketak ikusten dira? 3-4 urteko kontua da, batez ere, behar da agintarien jarrera eta agintarien politikan euskararen aurkako erabakiak geroz eta lotxagabeagoak hartzen diardu. Hori uste dut, azken urtetan gogortu egin dela edo areagotu egin dela joera hori, euskararen kontra edo euskara ez babestearen erabakiak hartzea. Hori agintarien aldetik, baina nik uste dut beste maila batean, Nafarroan beste joera bat ere dagoela. Hau da, populazioak aldiz, beste modu batetara erantzun dio. Segura dakigu irakaste ereduak, hau da, eskolan aurrentzako gurasoek eskatzen duten hizkuntz tratamendua edo hizkuntz ikasketa,
han ez dago B ereduri, baina B eredua badago, eta A eredua ere bai, hau da, zikera euskara gai bezala lantzea, eguneko handi batek eskatzen du, gutxi edo gehiago eskola aurrean eguneko 50 gora eskatzen dute gutxienez euskara gai bezala irakastu dadin. Eta B eredua, alegia, irakaskuntza osoa B ereduan egitea, oso aukerrez banago, hemen ez dauzka datuak, uste dut eskola aurre mailan eta azken urteko datuetan eguneko 30 ingurukoa dela. Horrek esan nahi du, populazioaren euskaldun kopurua gutxi gara bera eguneko 10 izanik, populazioak aldiz, euren umeentzako dena euskeraz egitea eguneko 30 eskatzen bali badu hori ez da besterik gabe sortzen den gauza bat. Euskararen aldeko politika, ez politika baizik, joera bat populazioan bertan dagoela. Falta da, agian, datu horiek bigarren hezkuntzan finkatzea. Ez dakit denboraren poderioz ere hori aldatuko dan, bigarren hezkuntzan, ala euskara erabiliko da, aurreneko urteotan, gero, eredua aldatzeko. Bueno, hori arrisku da, eta pentsatzen dute, eguneko 30 horrek ez duela jarraitzen unibertsitate arte, galtzen dira hortik. Baina beste alde batetik, egia da baita ere, irakasle euskaldun askotan, Euskal Herriko Unibertsitatean ezitakoak, nik ikasle bezala nafar asko ditutenen, euskal filologia egitera etortzen direnak, nahi dut, interes handia dago, oso ikasle onak eta profesional onak egiteko aukera oso onda dago, jende gaztea eta benetan ondo prestatua. Eta beraz, iruditzen zait, gurasoen eskaera horrek hori mantentzen bada eta horren kontra joateko ez dago arrazoi handiegirik, irakaskuntza ondo egiten bali bada eta orain arte guraso askok euskararen alde egin badute euskaran ez dutelako eta kalitatezko eskola nahi dutelako ere egin dute. Beraz, iruditzen zait, joera horrek jarraituko duela, ez baldin bada, politikoki guztiz kontrako edo alako beharrizu harri bai gertatzen, ez? Ez dut gaia menteratzen, Andoni, baina lehen ofizialtasunaz hitz egiten genuen iparraldeko kasuan, Nafarroa banatuta dago, hainbat aldetan, hezkuntza sisteman. Bai, 3 zonaldetan dago banatuta, ezta? Baina, jarraituta itziarrek jarri duen hildotik, kontua da, azkeneko urteetan argi dagoela bai Euskadiko Komunitate Autonomoan eta Nafarroan euskera prestigiotu egin dela bertakoentzat, hau da. Bertakoak euskaldunak izan arren, edo ordadunak izan arren, euskera hizkuntza prestigiotsua ikusi dutela, eta pentsatzen dute euren seme-alabek ikastea oso importantea dela, eta euren otorkizunerako. Eta horregatik indartu da, bai Euskadiko Komunitate Autonomoan eta bai Nafarroan, guratzen aukera itziarrek esan duen moduan, ezta? Kontua da nire ustez, momentu honetan, Espainiako eskuma razonarioak ikusi duela hori euren kalkuluetan, ez dakit zergatik ondo, ez dakit ondo zergatik, ikusi arriskua dela eurentzat, eta ideologizatzen ari dela kontu guzti hauek. Eta orduan, euskera onartzea edo euskera hautatzea zure seme-alabentzako hizkuntza bezala irakaskuntzan, ideologizatu egin du, eta behintzat politika horretan ari da, eta momentu honetan ustez, Nafarroan laborategi bat asmatu du, nonbait, neurri oso gogorrak aplikatuz euskararen kontra, nonbait kontu guztia ideologizatuta, eta nahi duena azken finean da, euskerak lortu duen aurrerapen hori prestigio kontuetan, mugatzea eta alde neurrien atzerantz botatzea. Eta horretarako, administrazio nafarrak, izugarrizko laguntza ematen dio, azken finean, elementu bera delako, Espainiako eskuma razionario hori delako, eta kontu horretan ari dela. Hala ere, hartu dirudien esantzek diskursoa egin zuen euskera, Andoni, orduan, no? Esaldi bat, bi esaldi, edo hiru izan dira, irakurtzeko eskola bat edo beste eman beharko zezio horrendi, baina tira. Europako ebluleko zuzendaria etorri zenean Nafarroara, eta esan zuenean, Europan beste inunetara gertatzen Nafarroan gertatzen dena, hau da, bertako hizkuntza baten kontra aritzen administrazioa, nire ustez horrek, eurek esango dute ez duela garrantzeri, baina izugarrizko kaltea egin die.
Eta orduan, orain honetan, ari direna da, barpegia garbitzen. Ikusi guk ere gabiltzen dugu euskera, eta gainera hemen gure errege gaia dagoenean, eta ezakit. Baina nork esan die hori Europan? Gogoratu kapitulu hori. Bueno, Europan badago erakunde importante bat, harreman sendoak eta instituzionalak dituena Europar Batasunarekin, eta EBRUL deitzen da, ezakit nola den euskeraz, gaztelania ez da, bait, a ver. EBRUL da, European Bureau of Lesser Used Languages, Europako gutxi erabiliak edo gutxitua diren hizkuntzen bulegoa edo erakundea. Eta suposatzen da, Europan 40 milioi hiztun, Europar Batasunean, Europar Batasunean, 40 milioi hiztun garela hizkuntza gutxituren bat erabiltzen duguna, eta horiek, bulego horrek egiten duena da, 40 milioi hiztun horien eskubidea defendatu eta larrikatu. Ondo da. Eta hemen, komunitatean, zelan ikusten duzu euskararen egoera? Orain dela 30 urte baina hobe, batzuek esaten dute, asko horregatu dela, beste batzuek esain beste, desde luego egoera ez da berdina, entzun dugun bezala, iparraldekoa, nafarrokoa, eta komunitatean. Euskal Erkidegoan. Nik uste du gauza batzutan asko aurreratu dela, eta beste batzutan berriz, arriskua hor mantentzen dela, eta galdu ditugula leku batzuetan euskerak lehen zituen esparru, edo behar bada osasuna. Euskal komunitate Euskal Erkidegoan bertan ere egoera ezberdina dela leku batetik bestera. Hirietan eta herrietan ezberdina, ala lurraldeka. Lurraldeka ere nik nabarmena ikusten dut ezberdintasuna. Gipuzkoa eta Bizkaia eta Araba ere, eta Araban bertan ere uste dut Gasteiz inguruan edo Gasteizen bertan eta Araban ezberdina dela. Zai dut, batetik hiztun kopurua haunditzea gauza ona izan da, baina hizkuntza erabiltzeko ohitura eta hizkuntzaren erabilera arrunta, leku oso mugatuetan bakarrik ikusten dut nik. Ni ez naiz Gipuzkoan bizi, eta nik Gipuzkoan hori garbiago ikusten dut, eta Bizkaian bizi naizen inguruan, ez da hori ikusten, baina Bizkaian bezaleku batzuetan, bai ikusten da, eta aldiz Gasteizen. Irian Gasteizen portzentaietan asko igo da. Bai, eta entzuten da, lehen entzuten etzena, nik bada matzat hori bat urte Gasteiza etortzen, ez nahi asko ibiltzen Gasteizen, baina lehen fakultatean bakarrik entzuten duen euskera, eta orain, kaletik ere, noiz bai jaten naizenean entzuten dut, eta hurra balin badaude tartean, gehiago. Eta hori egia da. Gertatzen dena da, erabilera oso mugatuak direla oraindik. Zuk lehen esaten zenuen, zure lan hizkuntza ez dela euskera. Eta, familia batzuetan oso arrunta den bezala, eta horlako familia euskaldun asko daude Gasteizen, eskola inguruetan euskarak presentzia handia du, baina gero lan munduan Gasteizen ez dakizen bat lekutan lan egingo dan denetan euskaraz. Ni aldaketak ikusten ditut, adibidez, Arabar bezala, Andoni, ikusten dut, azkenengo urtetan, lendabizikoz, adibidez, Arabarrok garen gurasoek, gure seme alabekin euskaraz egiten degula, eta beraz, seme alaba horien ama hizkuntza euskara dela, eta hori bai dela aurrera pausua, Arabarrentzako. Dudik ez. Arabarrentzako euskaldun guztiontzako, hori aurrera pausa izugarria da, eta hori... Eta guretzako ez zen ama hizkuntza izan. Hori da, eta hori Euskal Herrian eta beste leku gutxitan, ez dakit nun, bakarrik gertatzen den fenomenoa da. Hau da, nolabait, Euskal jatorrizkoa izan ez duten hizkuntza bat berea eta bere transmisio hizkuntza egitea. Suposatzen du Nafarroan ere gauza Bilbon... Euskal Herrian oroar bai, baina esan dut munduan beste hizkuntza gutxituak dauden lekuetan, egoera hori oso arraroa da. Ziguan ezaguna da gauza hauetan, irakasle katalana, eta berrak esaten du, Katalunian bertan ere hau ez dela ematen.
uste dut ematen dela. Baina berak esaten du, Katalunian, katalana izan danak jarraitzen du katalana izaten, baina betidanik gaztelania duna izan balin bada, gaztelania duna izaten jarraitzen omen du etxean. Eta, gertatzen da, gizartean katalanaren presentzia inbestekoa dela, gizarteko katalanaren egoera horrek areagotzen du katalanaren presentzia eta erabilera, baina familiako hizkuntza aldatze hori oso leku gutxitan ematen dela. Eta Euskal Herrian, berak ezagutzen duen leku gutxietako bat dela. Bakarra ez izatearren badaude beste leku batzuk ere, ez dakit, Zelanda Berrian eta dirudienez Galesen eta pentsatzen dut Katalunian ere egongo direla olako kasua, baina gure artean oso gertakizun interesgarria eta importantea da dudik ez. Andoni? Bueno, begira, nik hemen aurrean ditut datu batzuk, eta ezagutzari buruzko datuak, eta ezkeran ezagutzari buruzko datuak, eta erreterako, ezagutza mailan ni guztiz konforme nago Itziarrekin gauzak gero eta hobeto doa. Bentsa teorian, ez da datuaren arabera, datuak estadistikoak dira, baina begira, ez dauderako, baina ez dut aipatuko. 16 eta 24 urte bitarteko gazteek, 80 batean, euneko 34 baino ez ziren euskaldunak. 10 urte geroago, 81an, euneko 46a. Eta 2000 batean, 20 urte geroago, euneko 78,7. Bikoiztu egin da adin tarte horretan euskaldunen kopurua. Hori nolabait, hezkuntzari esker. Hori komunitate autonomari buruzko datuak dira, ez dira Euskal Herriko datuak. Orduan argi dago ezagutza aldetik, orain dela 30 urte baino beto gaudela. Kontua da Itziarrek izan dauena, erabilerarena. Bale? Andoni, beste planteamendu bat, Andoni edo Itziar. Hiri erdaldun batean irabazi du lekua euskara azkenengo 30 urteotan eta hainbat herri euskaldunetan galdu du lekua? Askoitik kasu, askoitik ez dut, zaten dut, adibide bat ematean. Uste dut askoitik ez dela adibidea horretarako. Askoitien ez uste euskara galdu denik alderantziz izango nuke, nik ez dut zuzenen ezagutzen, baina ez daukat horren daturikoan. Beste herriren batzuetan, ez dakit, Bizkaian, ez dakit, Bermion, nik orain dela 10 urte iruditzen zitzaidan, orain 20 urte baino gutxego entzuten nuela euskara. Orain, aspaldian ez naiz gehiagi ibili handik, baina gauzak geldituta daudela esaten dute, baina esan dut Bermion orain 20 urte euskaraz ez bazenuen egiten ez zenuen ezin zinean jendearekin ulertu. Eta orain 10 urte euskarazko ohitura eta jakituria eta mantentuen ziren dudik ez, baina nolabait euskara normal erabiltzen zen guraso eta umen artean eta gero adin bateko pik aurrerako gizasene eta emakumeen artean, baina hor bazen tarteko adin batzuk, 40 urte inguru zituztenak 30 urteko guraso gazteak eta hori denak erdarara pasatutako generazio bat bezala zen. Eta itxuraz, ez zegoen horretarako arratzeri, urte horietan ez zegoen ez franko, ez bestelako eragozpenik erabiltzeko, baina nik hori ikusten nuen, baina oso datu subjektiboa da, esan dut, hau aztertua dago, ikerketak hor daude, eta zenbait lekutan joera hori egondala esaten bada ere, beste batzutan geldituta dago, aldiz Gernikan orain 30 urte erredera zen nagusi, edo Durangon, Andoni zakingo du hori ondo, eta orain aldiz euskara indar gehiago eta osasun hobea dauka, ez? Eta dut, hori ere lekuko egoera. Adibide bat jarriko dut berriro adibideekin, ezta? Ni Durangokoa naz, eta, orain 30 urte edo ni gaztean nintzenean, 18 urte inguruan nik esango nuke, Durangoko inok ezuela egiten euskararik, edo... Bai! Gazten artean eta kalean esan nahi dut. Gazten artean eta kalean. Noski, jende nagusiak egiten zuela. Ez horren beste, baina jende nagusi, sektore bate bazekien, ez da? Gaur egun, ikustea gazteak 18, 20 urtekoak euskaraz hitz egiten Durangon. Kuadrilla, kalean. Bai.
daiteken gauza bat eta gertatzen dena da. Nik ez dut esan nahi gehienek egiten dutenik, baina egiten dutela bai. Orduan, nik uste dut esaterako Durangon nabarmen dala aurreratu egin dala euskera. Eta hori bai dela salto izugarria, beste gazteek ikusten dutenean, aizu, kuadrilla hori euskaraz egiten hori da. Bai, baina hori, ez daterako berri zen Durango 10 kilometrotara. Adibidez, orain dela 30 urte, behar bada gazte gehienek euskaraz ekiten, edo 180ak bazekien eta erabiltzen zuen kalean. Batez ere mutilen artean, ez da? Eta gaur egun proportzio hori berri zen eta gertatzen. Adibidea? Izugarrizko immigrazioa gertatu da, eta, bueno, nik esango duke proportzio hori ez dara gorde. Ertarroarekin borrokan, entzuten dugun bezala, bai Andoni? Nik esango duke hori, ez da? Egia da azkeneko urteetan ere ikusten dudala berriz ez, kalean gazteek badaudela euskaraz egiten dutenak, ez da? Baina, hau da, Durango nolabait lehen zuen batek ere egiten, eta orain, egiten da. Ezagutza, adibidez, aipatu duzuek, datu baikorren artean, esan duzunean Itziar atzera, hainbat arlotan, zer arlotan atzera? Nik batez ere erabilera arrunta, hizkuntzaren presentzia hori da pixka bat erren ikusten dudana, ikusten dituzu gazteak euskaraz dakitenak, euskaraz euren ikasketa guztiak egin dituztenak, baina euren arteko kuadrillako lehen esaten zenun bezala hizkuntza ez dala euskara. Eta hori nabarmendu egiten da, komunikabideak jaten dianean, edo euskal telebistakoa jaten dianean, eta galderak egiten dizkietenean, hortxe ezin aterean ibiltzen dira euskara naiz eta euskaldun diren, euskaraz ikasketak egin dituzten, eta hori da euskaldun izan eta euskara erraz eta gustora erabiltzeko gauza ez izate hori fenomeno berria da. Gure gazte denboran, euskaldun ginean, euskaraz egiten genuen, eta euskaraz ez zekien. Oain, badago, populazio kopuru handi bat, euskara dakiena, euskaraz ikasketak egiteko gauza dena, euskaraz oso akademiko maila honetara iritsi dena, baina bizitza arruntean euskara gutxi erabiltzen duena, eta gutxi erabiltzen duen horrek, gutxi hau erabiltzera eramaten duena, edo erraztasun gabe erabiltzen duela ikusten duzuna. Hori, uste dut, fenomeno oso importantea dela, eta berria, eta ez dakit horrekin nolabait jokatu beharko genuke, ez erreztago sobran, baina egoera hori, berria den egoera horri nolabait heldu beharko litzaioke, eta hori ez da estatikoa, zetik hizkuntzak eta hizkuntzen erabilera beti aldatzen dijoazen gauza dira. Horregatik esan nahi dut, interesantea dela, euskalgintzan ari direnentzako, politikarientzako, normalizazioan alde ari direnentzako, egoera hortan nola lan egin, eta komunikabideak eta gainerakoak zarrasan handia dutela uste dut. Horren inguruan, gezurra dirudien arren bukatzea ari gara, baten bateken galdetzen badizu, Itziar, eta horretze bertan galdetzen ari dizut, zenbat egungari ditugu ingelesez edo gazteleraz, eta euskaraz duzue bat, zentorkizuna izango duzue? Nik uste dut egunkarien aldetik... Komunikabideak. Baina gehiago ere badaudela, baina herri aldizkariak eta herri egunkariak ere eguneratzen eta martxan jartzen ari dira, uste dut oso berri pozgarria dela. Interneten kasua ere. Hori beste kontu da. Telefonoz egiten diren mezu guzti horiek, telebista, irratiak, uste dut hor badaudela komunikabideen munduan hizkuntzaren erabilera arruntortan zerresan handia duten fenomenoak eta bitartekoak, Etorkizuna, nik uste dut hor markatu direla pauta batzuk eta gauza batzuk oso ondo egin direla, eta uste dut Euskadi gaztean edo agertzen den euskera eta gazten presentzia eta hori guztia hor dagoela eta horrek tira egingo duela nolabait, eta iruditzen zait guztiz fenomeno interesgarria eta baikorra euskararen erabilera gazte artean eta modu normalean erabiltzeko,
betiko kutsu serio eta ez dakit nola esan, superona, superona eta iterrondo, ez dut guztia, nik horren poza ematen eta nik jartzen duen, ez eta batzutan ez zaiten gustatzen, baina guztiz importantea dela gauza horiek. Eta egunkarietan, eta herri aldizkarietan, eta idatzizko bitartekoetan, nik uste dut ahozkoetan baino gehiago daukagula, eta ahozko bitartekoan gehiago landu beharko dirakela, zetik idatzizkoan, gehiena daukate hemen formazio izugarriona. Gure garaian ez zegoena. Eskolaren bitartez ikasen dute hizkuntza eta euskara idatzian prestatua daude oso ondo. Baina ahozkoak egiten du utz. Eta ahozkoaren erabilera bultzatzeko ez da eskola neko ez da ere. Eta nik uste bitarteko importanteenetakoa zuena dela. Erratia eta... Azken finean ikusen zulena eta entzulena. Haiek erabakitzen baldin dute guri entzutea, beste bati entzutea, haiek ere zerezanik dute. Andoni, bukatzear gaude? Bueno, nik zer esan nahiko nuke za. Behar bada hizkuntza gutxitu euskarari buruz asko aritu gara. Bai. Ezin notzat jovenik, Nik bideratik eraman zaituztet, baina agian ez dizuet zerbait galdetu eta erantzun nahi zenuten, aprobetsatu. Bueno, beira, nik esan nahiko nuke, azkenean, munduan zehar hitz egiten diren mila hizkuntza edo dauden milaka kultura horiek, gizakiak munduan egin duen ibilbidearen istiluak edo ondorioa direla, eta mundua ikusteko modu ezberdina direla, eta aniztasuna zentzu horretan guztiz aberastasunarekin bat egin daitekela. Eta danoi dagokigun kontua dala, Ez dugu nahi mundu homogeneo bat, baizik eta mundu aniz bat edo aniztasunean honen jarrizutakoa. Eta zentzu horretan onartu behar dugula eta ulertu behar dugula, gure ondasun, gizakiaren ondasuna dala, Eta zentzu horretan, ez bakarrik gurea eta gure ingurukoa, baizik eta mundukoak bestearen alde egin beharko genukela. Eta kontu ez dela bakarrik, biodibertsitate biologikoa, dibertsitate biologikoa bakarrik horren alde egitea, hau da, hartzaren alde eta balearen alde eta ondo dago hori, baina baita ere badagoela beste dibertsitate bat, gizakiak eginikoa, eta horri ere utzi behar zaiola. Eta horretarako neurri egokiak hartu behar direla, eta hizkuntzak ideologiaren gainetik egon beharko liratekela, baina benetan, ez bakarrik politikoen hitzetan. Edo, beste modu batetara esan da, hizkuntzak errespetatzen eta hizkuntzak baloratzen duen jendea, ideologia edozeinen sartu behar dizaken kontua dela, kultur gaitasun bat dela, eta euskaldunok betidanik izan dugu sensibilitate berezia, eta orain diken ere zeragina badaukagula, eta gure inguruan hizkuntza eta kultura ezberdin asko zeudela bagenekien, ondartan ere gertu dauzkagu, eta gure agaldu gabe besteenganako errespetua eta mirespena, zehazken batean beste hizkuntza bat dagoela eta harren berri jakitea oso jakingarria den zerbait bezala ikusi beharko genukela, eta hori gaina sensibilitate kontua da. Pirinioetara goazenean, ikusi, beste hizkuntza batzuk hitz egiten direla bertan, eta ez bakarrik espainola, ez dakizar, Andoni, hemendik 30 urtera ezagutza eta erabilera, horrengoak, baina handiagoak izango dira euskararen kasuan? Horrela nahiko nukenik eta horrela izan dut izango gala. Ikusten ditugun datuak mai gainean, gazteekin eta aurrekin, hori horrela izan behar da? Beharko luke? Bai, bate nor bagara horrela beharko luke izan. Eta hori apustu hori orain galtzeak ez dakit, ez toka zentzurik, baina hori egunero landu behar den zerbait da. Mila esker, Euskaldun Berri honi laguntzagatik. Bueno, nahi duzuen arte. Mila esker biei, Itziarri eta Andoniri. Biei, irakasleak biak unibertsitatean, bata Itziar hemen Gasteizen, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta Andoni Barreña berriz Salamankan, biei. Mila esker eta zuek badakizue, datorren asteburuan hemen izango gara berriz. Euskikaskuntzaren mai inguru berri batean, beste gai batekin. Bate daki zein den gaia. Aio!